Haurtzaroa pasatu zenuen telebista aurrean, amesten. Ez zenuen ulertzen nola zen posible etxean euskaraz aritu eta kutxa katodiko horretatik jasotzen zenuen guztia erdaraz izatea. Eta halako batean zure ametsa egi bihurtu zen, azkenean ikusi ahal izan zenuen telebista euskaraz. Orain ikusiko duzuna askorentzat ametsa da baita ere. Independentziaren aldeko urrengo urratsa, autogobernurako ekintza erabakiorra. Nazkatuta zaude euskaldunok Eurovision lehiaketan ordezkaririk ez izateaz, nekatuta beti Luxemburgoren alde joan behar izateaz, guk ez dugulako gure herria arrotasunez bertan ordezkatuko duenik, ahituta, zeure burua ondoko herrialdeak irabaz dezan desiatzen harrapatzeagatik. Ames gaiztoa bukatu da. Inoiz ez zenuke imaginatuko gure erreportariek deskubritu dutena. Bai. Infiltratu gara lehen aldiz kazetaritzaren historian hori betirako aldatuko duen komitearen egoitzan. Hau da, Euskovision! Venga, aukeratu dezagun, zein joango dan Eurovisioneraz, ez epez kanpo gabiltza, beti ez dela. Epez kanpo gabiltza, batzuk oso entreteniduta ibili direlako, besteak beste murrizketak asmatzen. Ni presidente naizenez esan behar du dena kontsentsu erabaki detela. Bai, kontsentsu bidez, dena, bai. Bueno, venga, utzi liskarrak beste baterako, Hau oso importantea. Herri gisa aurrerantzean definituko gaituen ekintza loriatsua da. Proposamenik? Nik zetangana proposatzen dut. Nola zetangana? Oizte euskalduna eta? Ez dakit, nahi esan ziaten bere erene aitona edo atletik edio bezala euskalduna zela, Gorli Zaldekoa. A ber, begiratu ezagun Googleen, zer estela. Bai, bere 16. abizena euskalduna da, Gortozar. Gustan? Zure futbol taldearen politika berbera jarraitu behar dugu? Niri ezek bat ere onargarria iruditzen. Bueno, venga, bakea. A ber, proposamenik? Nik talde ekletiko bat proposatuko dut horrela, adibidez. Evaristo, gehi Portugaletako danok bat otxotea, El Aldeano Tiroren bersio batekin. El Aldeano Tiro la piedra tiro? Bai. Hori ez da egingarria, ez gehiegi tardatuko lukete, oholtzara igotzen. Proposamen zera baztertua. Baina, zer duzu makuluen kontra? Proposamen modernoak egin behar direla, horreatik diot berriz ere, tangana. Ez. Bale, ez, baina horre, tanga, ezkena geldituko gara berriz. Bueno, besterik? Badakit, gure herriaren idiosinkrasia benetako izaera islatuko den artista bat bidaliko dugu. Eta hori zein da? Nolakoa gea? Azteko ezkara ezertan ados jartzen. Inoiz ez. Hoxe, hain zuzen ere, horixe bera. Nietzait bate argi eratu, orduan, zer? WhatsAppa behiratuko du geroxeago, baina ez dugu inor bidaliko eta akaso, aizue, beste herrialden gainetik geratuko gara? Hau, geniala izan daiteke. Meta Eurovision. Ez dugu inor bidaliko eta gainetik geratuko gara, ze ona. Ona, serio. Boligrafoa nahi dezuekin, boligrafoa, eskerrik asko, boligrafoa eskaintza bat. Beste bat nahi dezuekin. Bota beste bat. Venga. Bale, orduan, gauzak honela, sare sozialetara guaz, eta ea, honek ez dakarren, ez dakit, bixamonik, baina azteko eta ben, lata desente eman dizuet, 30 urte bete dira Rage Against the Machinek lehen kontzertu grabatutakoak sartu YouTubeen, nire Twitter kontuan daukazue, baina bestela ere aurkituko duzue, Rage Against the Machine 30 urte, aizue, adinean gora joan dira, baina nik uste ritmoari utzi diotela.
Zergatik hautatu dut hau, saltxa eta burra partitzeko goa badagolako sare sozialetan, gazte belaunaldia fuertetxo dator, eta posizio eta ereitzi ezberdinak ikus ditzakegu, batzuk akaso klase ikuspuntutik diskurso argiagoarekin, baina oro har guztiak nahiko toki antzekoan, baina liskarrean. Aizue, azteko eta behin, klak sare sozialetan baduzue lotura, bertan, Eretz Saez de Egilaz legebiltzarkideak zenbait adierazpen egiten zituen. Zeri buruz? Generoa, emakumea, gizonak, dena hain arrazoizkoa behar da izan, baita pentsamenduari dagokionean ere, ala emozioek ere badute bere tokia horrere jokauzolairik baote dago, luzatzen ari nez. Eraitz? Eta, horra esan egitena da ez, politika gintzan nahi bez, emakumea lotzen dela, emakume neurritxu batekin, eta gizona, gizon hon eta leialakin, ez? Eta orduan usten dut hor, hautsi bar degula. Arabu horrekin hautsi bar degula, eta feminidadea eta maskulinidadea desberdintzeko hori hautsi bar dela. Baina gero, fidelidadekin lotuta, nik hor behin entzunion norbait, eta ez dakit oso ondo ez, nun irakurri nun, ez nun entzun nun, nobia zitarran badie. Baina, esaten zon, emakume batzan hori seguro, esaten zon, gizonak leialak diela politika gintzan, proiektukiko eta antolakundekiko, porque gu proiektukiko gea super legalak, lealak, barkatu, diela leialak proiektukiko eta alderdikiko badakitelako aurrea begira botere kuota handi bat kopatuko dutela. Hau da, chupamos, tragamos, eta gero lortuko dugu. Baina emakumeten kanbio, tragatze hortan, tragatzen dezu, eta iristen da puntu bat du, ja ezin dezun, porque zure kontra esanak diaina hundik orduan ja bazoaz. Edo, tragatzen zoazen bitarte hortan, zerbait esaten dezu, ez? Kontra egiten dezu, eta kontra egite balima dezu, ondoren jasoko dezun presioa, violentzia, eta respetu falta zure kontra, izango da haina hundien azkenen ezingo dezun. Ordu, zergatik goaz emakume politikatik? Horregatik. Zinegulako tragatu hainbeste. Lehenengo duen, hau pastuera, ez nintzure, Garbi geratu zaizue? Hemen badago giroa, Aber, Reitzen laguntza pixka bat mesedez. Eta sare sozialetan, Twitterren bereziki, ohiko moduan ondorena etorri zen egurra pixka bat eta ikusten duzu hor pantailan doktrina fascista ezaugarritu hoi baita arrazoiaren proiektuarekin haustegatik eta irrazionalismoaren aldeko apologia egitegatik arrazoiaren balio aukatzen da eta jarrera naiz eta irrazionalaren otzantasuna eta fanatismoa laudotzeraino. Kontuz, esaten denarekin, azken lerroa da importanteena. Badago hemen saltxa, ezta? Eta saltxa hau dagoenez, Rage Against the Machine pixka gehiago kilinen denen, nola dagoen kontua. Eta egoera honetan gainera kontuz esaten denarekin eta hautxe erantzten diote burdin arresia izeneko saiotik eratorrita. Konduktaren plastizitatea zenbaterainoko den. Zan nahi du, plastizitatea dauka adibidez plastilinak, ez? Zuk molda dezakezu eta gainera aldaketa iraunkorrak eta irreversibleak sarri diezazkido gezu, orain plastilinaren tokian, ez? Jarri dezagun giza kondukta. Gogor, plastizitatea. Honek zera ekarri dit gogora, badago dokumental bat YouTubeen euskal pilotaren antzerako zerbait eta plastizitatea idazle bat legatzari hizketan eta bera erortzen den momentu hori berreskuratuko dugu gaurrez, datorren astean. Hau entzun da, mesedez, Rage Against the Machine gehiago. Hau gora eta gora dipata! Eta gauzak honela, zer izan da ondorena? Eta esan du Eraitzek, bai, bani joa. Eta hortxe duzu, eta Twitter konduan nazkatu naiz. Banoa Twitterretik denbora batez. Denbora batez. Eta feminismo sano gehiago dagoen tokietan topatuko gara. Elkar ikusiko dugu, horixe izan da beraz, txispun, bani joa. Ez nauzue berriz harrapatuko honetan, edo ez diazue egur gehiagorik emango. Nola dagoen Twitterra? Eskerrak, Rage Against the Machine daukagun alako soinu banda jarriz, Killing in the Name, gora eta gora Euskadi.
dagoena da, claro, normalean akademian dago lotuta irakaskuntzarekin. Eta igual askok bideratzen dugu irakaskuntza, eta hor dago rol femenino horrekin, bai hor dago beste analizi bat. Baina egia da akademia, geneukan irudi hori dena, mutilegaz, nola zeuden, batez ere irakasleak nortziu ziren, zemotatako, irudia oso nabarmentzua zen. Eta orain asko aldatu egin da irudia, eta are gehiago uste dut, hainbat, ikuspegitik gauzak egiten ari dauz, sariak ikusterazteko, bestelako espazio propioak eraikitzeko, hasta kongresu propioak egiten ditugu, eta hortatik bai aldatzen ari gauz. Baina, hor bai, nik egiten duen irakurketa, eta ni baita ere nire buruari egiten diodan irakurketa, dela nondik posizionatzen garen akademia. Oraindik ere alduntze prozedura horretan asko emakume asko kasartzen garenean, o azaltzen garenean gure gorputza eta gure hizkuntza, hasten gara adibidez barkamenaz eskatuz. Ahotsa emoteko, leku gisa, eta hortatik oso nabaria da adibidez horrelako espazio, eta nola hitz egiten dugun, nola landitzen dugun espazio hori. Eta hortatik baita ere lan pertsonala eta lanketa kolektibo handia egin behar dugu. Nik ikusten dudanean emakume bat barkamena eskatu hasten denean, eta baina egin duzun tesia inkreiblea da, egin duzun ikerketa da, inkreible, eta nondik ikasi egin dugun zu barkamena eskatzeko ahotsa ipintzen dozulako erdigunean. Orduan, hori bai daukagu horrendik ere erronka bat, eta gero bai ikusten da, akademia erantzukizun gehiago daukaten pertsonegaz, emakumeak joaten dira desagertzen. Akademian ikertzaileak, irakasleak asko gauz, baina gero erantzukizun reala daukatenak, gehien nagoak oraindik ere gizonezkoak dira. Hor bai dagoela, nola, posizionatzen garen guk, eta gero bestaldetik. Dagoen, erronka lan eta familiaren korrelazioarekin. Eta horrela da, akademiaren bidea oso kompetitiboa da. Eta niko asko entzun diot ikertzaile askori, batzutan erabaki behar dozu, edo familia, edo lana. Zer da, hain kompetitiboa da, bide hori, non ez dekozu posibilitaterik aldiz, ikertzaile eta akademian aritzen diren gizonak ez dira planteatu erronka hori edo bide hori non aukeratu egin behar dut, edo familia ez. Aukeratu egin dut, nire bidea. Zergatik zen eta familia, egongo da beste norbaitek, zen eta egia da, hain kompetitiboa denik, denbora asko eta sufrimendu, eta hori ipini behar duzu gorputza asko. Eta hori ipintzeko, nola dagoen oraindik ere gure gizartea, erronka hori sostengatzea zaila da emakumeantzat. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Bela Rivero bai esan? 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 Haupa, Xun. Haupa. Spaghetti, put it on you kinda heavy. Kaixo, beste bikideak ere gonbidatu nituen, baina, zuzenekotan nahiko zaila da 3 pertsona hor bestaldean egotea, orduan zu animatu zinan, zure bikideak Aitor Altuna eta Usue Amonarri, eta esan bezala, Bela Rivero bai esan websaia sortu ez du, Honetan, aipatzearren nortzuk agertzen dian, Olazio Biden, Nerea Arriola, Olaia Gil eta Dorleta Urreta Bizkaia kamara aurrean agertzen dira, gero beste batzu kamara atzean edo bestelako lanak egiten, gero igual lekutxo bat egingo diegu, eta igual, elkarrezketa hasi aurretik, trailerra ikusiko dugu. Vale, perfecto. Bela Rivero bai esan? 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 Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ui, ez da diruek? Bela Rivero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Haupa, Xun. Haupa. Don't get cocky, don't get clever, don't get cheesy.
Bueno, pues, gu pixkat hirurak ere biltze gehala saltxez berdinetan sorkuntzakin ere oso lotuta, pues, ni ilustratzaile bezala guzue musikari eta Aitor, pues, beste hainbeste saltxetan da, Aitor dugu ere inkluso sexualidadean gaiekin ere oso lotuta. Beti oki dugu horren plan, ez da zein bardu, baina, bueno, etan ezer formala inoiz eta etan ezer serioa jarteko. Eta Aitor etorri izan behin ideia horrekin, pentsatu etitea linerotiko baten inguru, linerotikoa gai bezala hartuta edo giro bezala hartuta, pues, zerbait itea, serie bat, eta ez duen ezer behar motibatzeko, pues motivatu ginen, eta hasi ginen gidoia lantzen pixkan, ningola ikusuntzurik ikasieten, pues pixka banekin gutxu grabera gidoia nola estrukturatu, oso gutxi, porque ikasi, pues, en una ikasi universidadean, baino hasi ginen pixka gidoia kintaola, eta gero Erraniko Udaletxeak atatzen urtero beka bat, sorkuntza beka, eta justo urteotan 2019an atatzen sorkuntza beka, ordu artetan beti arte plastikokin lotuta, eta justo urteotan atatzen beste disiplina guztiekin, bai ikusentzunezkoak, literatura, musika, beste, plastikoak eten beste disiplina guztik. Guk eskatu duen baino pixka gutxixo eskaintzen ziguten, baino bai ezko eman genuen. Eta holaxe, eta honean iritsi gara. Ikusentzunezkoa eta horrean batea da, ni ilustratzailea zera, pues asko sorkuntza prozesu asko laburragoa, eta ni bakarrikan izan da gaina asko laburragoa. Baina ikusentzunezkoa eta martzen talde guztia artistiko eta teknikoa, eta atzeko lan guztia ikusten da. Orduan, egon ginen urtebete gidoia egiten. Eta seginen ja pixkat datak zehazten, eta gero seginen ere aktoreak bilatzen. Eta aktoren izan zen lokura bat, karo, gure protagonista guztik emakumezkoa dira. Eta guk martxoan grabatu nahi genuen. Eta martxoa eta emakumezkoa, pues badakigu guzti pasatzen, eta orduan izan zen lokura, zen eskutzen zuen kriston bolopi ezutkaterako, gero tartean ere pandemia guztia, eta tekniko egin berdin. Eta egon ginen 6 egunez, pues grabatzen goiz da txeleta gau. Wow. Bai, kapitula bakoitza egun batean grabatu genuen gutxu grabera. Izan zen gozat, mundu zea txalokaztutik eta oso jebia izan zen egia esan, bai, eta oso jebia da, ere ez sentsazioan zuk egin ezun proiektu bat, eta jazadolaria honeaino proiektu horrekin, eta, karo, gure humoretik danez, pues humorea guia ez diot grazia ikusten inundikan. Eta jende egin zutea parrez gauza batzuta, ez hori zerra, que fuerte ez, sentsazio oso arraro izan zen ezako entzat, eta polita ere aldi berian zuztua ama, jende grazia iteiola, eta esperientzia bezala bai hontzan, jende egin zute hor parrez zukinako txiste txar batetaz. Berez printzipioz, interneta igoko dugu 2022 erdi aldera, pirila maiatzaldea, hortik aurrea, nahiko genuke, pixkat jendearen gabe urbiltzek uste genuen beharrezkoa, iagongan lan guztian gatikan, eta pixkat luzatzeko ere proiektuaren bizitza, pues pentsatu genuen igual, interesgarretela ere pixka zabaltzea erritatik orduan. Edo zeinek interesatuko balu seria proiektatzeko gaien espazioren batean, pues, idazte egotela, du poz-pozik jungo gehala. Behar dezu rotuleren bat jartzea hemen beran, edo? @belarribero zeara, Instagram kontua, edo bestela zeakable@gmail.com. Programatzaia? Ni humorean oso zaren nahi zenez, ikutzi zait beharrezkoa, porque gustatzen zait humorea kontsumitzea eta bat ez ikusentzunezkoan. Baina feminismotikan eta gero adibidez gure kasuan sexualidadetikan humorea oso kaka, oso rantzio izan da beti, eta... Berdea, eta orduan beste humore bat bilatzea sexualidadea zer izateko, eta beti zeta dute sexualidadea zitzeitean naturalizatu beharko genukera eta hor humorea sartzen da bai edo, bai, ez da, humorea gino izatea. Ja humorea egite dezunean gai baten inguruan, ja naturalizatzen aitzea normalian, humore txano egiten nahi balin bazen bintzat. Eta orduan, sexuan, inguruan, natural eta sano itzeiteko, humoreak hilantzea guztitu erzkeri zuzait, eta feminismoko gai batzuk ere beti oso modu kritikoan da, oso zurunean da serio itzegin beharrean, beste perspektiba zutinan ikustea, eta lantzea ere, interesgarreta beharretzka iritzu zait. Eta, boterea ere beti zorratzen diola, zapaltako ondo pasaten ikustea, ez da, orduan, azkenean feminismoa gute hartu jarrera hori batzukarekin, eta manifestazio alai eta koloretsuekin, pixkat bideozatik egin nahi izan dugu ere. Azkenan linerotikoa aitzaki bat izan da, egoera komiko edo inkomodo bat sortzeko, ja hortikan aurrera beste guztia lantzeko, beste perspektiba batetik.
Joan, ez dakitun da, espresateko bideo bat. Astrezenan izteiten, ez dakiten oso ondo nire ideak nola antolatu, eta orduan izan da, bideoa nahiko askatzailea, zein enez nintzen betian ikan ilustratzen den, marratzen den pertsonaitako bat, beti egon nahi toren plan ere fantasia munduan, baina ez da izan betian ikan hori ikustatzera, hau ilustratzaile izango, hau artista izangoa. Eta orduan izan zen, nahiko askatzaileanetako bideoi aurkitu izana, eta bueno, pues kasu ondan igual plastikotik amaino gehiago diseinu digitalik aztu nintanik, pues gertudesuna gehiago nakalako, pues ezkeren ordenadore bat mundu guztiak akalako gaur egun, eta Photoshop denek piratatu izakegu, eta orduan, pues hortik hasi nintzen, baina organikoki, oza, naturalki atatzean, eta gero jajunet pixkanak abazte disiplina batzuk esperimentatzen, pues erigrafian dizela, tatuajen kontua, baina bainetakoa zerbait askatai eta inkluso terapia bat, pixkat ni liberatzeko eta nire burua relajatzeko zea bat, espazio bat. No time to waste my time, I'ma make a Bai, oza, puskat ez zitzen betela lehen, ez da, azkenean, ikusentzunezkoan dagoen bezala behar, emakume ezberdinak eta anitzak erakusto, pues, ilustrazio gintzen ere azkenean, iruditeria oso mugatua da orokorrean, bai argazkilaritzan, bai bideoan, bai ilustrazioan, orduan, gorputz ezberdinak erakustea eta ilustratzea kasuntan gainean nik, pues, zerotik nik nahi ez da ilustratu dezaket, oza, nik buruan makatena aurra eman dezake paperea, ez aurkitu behar grabatzeko gorputz bat edo pertsona bat, edo orduan, askatasuna egunekoa da. Azkenean, iruditeria hori sortzea agarrezkoa, gero gaine ikuste dutzunean jendeak eta bezeroek edo jendeak ikusten zure lana nola identifikatzen dian pertsona ezberdinekin da, bida, ni pertsonanekin identifikatzen ez egunean, ni honek, bida honen titiak, bida honen izurdia, bida honen, porque nire ilustrazio asko gaina bilutzik dira, eta orduan ikuste duzu ere bertan, pues, saia pertsona hau identifikatu balin bada ilustrazio honekin, ja beharrezkoa da guztiz, pertsona honi esatea bida, zure existitzetea eta zure hemen zaude, eta nik badakat zure gorputza betrako referente, eta badakat marrazken dan ilustratuta, eta ez zu bakarrikan daude beste mila. Orduan, hori super beharrezko irutzen zait. Bere xiart zean bezala, oain irekitzen nabil erlan egin da bat, estudio bat jarriet nik lan aiteko hor, eta gero parte emakume sortzaile ezberdinentzako denda bezala jarri naiz, eta galeria bat eta hortan nabil, borrokan, burokraziakin. Baimenengatik edo? Bai, ja, lokalaza dena dakar, baina, bueno, pues, ez da baimenak talako gauzekin, pues, pixkana da, desesperata, porque ez bat ere ondo ematen. Osa, idea gat oso ondo eta oso argi, baina gero egikaritzea zaitea. Eta hori ere hola zean nagusia, gero, pues, gauza txiki batzu bat, pues, elkarte bat egin bestek lan batzu diseinu aldetik antaola, gero, pues, lagun batzukin ere beste, dinagu emakume sortzaien azokak antolatzen dut, eta gaiekin ere nabil pixkat gauza bat beste egiten, bueno, abendolere azoka bat indut eta bertan ningo gara, eta olako gauzekin bai bagabiltza, baina estudioa dagoen txekan ere proiektu haundi eta... Kamikazeena. Ona. Prest? Prest. Zein da gehien guztoko ezun soinua edo hotxa? Aizea. Aizete gogor bat. Zein da gehien guztoko ezun usaina? Zeak, gaztainak irreta. Zein da gehien guztoko ezun ehundura? Azala. Zein da gehien guztoko ezun zaporea? Kafe esne bat, esne vegetale, edozen esne vegetalekin. Zein da gehien guztoko ezun instantanea, irudia edo argazkia? Iluna barra, edozen iluna bar. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Alba Flores. Hortan koinziten dugu, erabat. Zertan zara, superona? Intensa bat izaten. Galatu pizkat, nola intensa bat, zentzutan? Naiz oso aldakorra animikoki, eta dena sentzaten plan oso poziko, oso triste, oso goran, oso beran, dena plan oso fuerte. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Ibiltzen. Baina ibiltzen literal, osea, oinez, naiz oso txerra. Bai, naiz oso traketxa eta asko lortzen naiz, orduz. Sekreturen bat aitortzerik bai? Salbame ikustet. Onartzen behar da. Bai, nik bai ikusten dut. Mendia, ondartza, ala sofa. Sofa, peli y manta. Beti. Bai. Vale, zure amets egingarriren bat? Ez da egingarria, baina nahiko nuke sirena bat izan. Betidanik aurkiten ametsa izan da, baina betidanik, eta omendikan jarraitzet aurkitzen. Osea, txiki-txikatikan eta egitan bertzezela eskerako nuke sirena bat izan.
Ilustrazioen bitartez igual bai, ez? Bai, ez da nire soluzioa, baina bueno. Zen izan da, azkenaldian gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizun? Pues kanta ez, baina honez asko entzuten Ginebra estalea, diela maduriko neska batzuk, eta dazkatola kanta oso randomak, osea, de repente da oso etxentera, gero balizute Rosalia kanta bat kantatu, eta oso vibra hona ematea, eta orduan, pues, honen hola triste eta hola jartetan, bada izte dantzuteko gogua, eta bai, asken ez entzuten egizan taldea azken aldin. Pertsonaki, zertan nahiko zenuke hobetu, sakondu edo garatu? Praktikoa izan da, nahiko nuke ekonomian eta papeleo kontutan eta hobetu. Behar detzeko. Jakin nahiko nuke nola deklarazioa. Baina gero ja pizkaten planen intensago jarrita, ustez nahiko nuke nire sentimenduak eta gestionatzen hobeto ikasi. Baina, bueno, ezin da dena. Ordu lehenengo, pues, administrazioa eta gero ja piztu. Bigarrenean garatzeko edo hobetzeko bizitza guztiak azu. Eta lehenengoari dagokionez, ongi etorri klubera, porque inork ez ditu olako papeloak ulertzen. Gogoan dezu zutabiok bizitako momenturen bat? Seriakin dara lotuta gainea, netako oso, eta uste aitor dauzuntako izan zala, oso importantea zuei justu zuen etxekoi ematea gure gidoia zuzentzeko, zekizten ekarpera intzen eguten, eta junginen ere zuen etxea faltea izan zala pixkatarra eta gero kurrika junbarretan gina, zezeon toke dekeda eta ezakizte, baina izan zan gutako bezat kristen ekarpen handi izan zela zuek intzen egutena eta gero gaina nola kurratu zenuten ere bakoitza personaje bat duzu gaina asko zeinan, Señorona. Eta momentu aiola kariñoak ingo atetegi esan. Zeondo. Aurreko kamikazea Kepar errasti izan zen, eta Kepak galdera bat utzi zizun. Eta galdera da, nirekin batera jungo zinateke oporretan, eta nora? Bai, nora, pues usted ez etokita jungo litzakera Kepar rastikin. Ola ez asko zauten, justo serian itegura kameo txiki bat, eta ez autogula grabazioan, hola kutremente jungina la grabatzea 5 minututa. Baina oso vibra hona emateten pertsona da, eta sortzaia ez dela nire estetena, eta irutzen zait, euzaitukita jundare, hola, euzein zulota, ez da oso guztia jun behar, oso tokizura garria jun behar, Kepakin ondo pasateko. Plazer bat izan da, ja bukatu, Nerian. Oso ondo, jo, oso labur, oso ondo. Bai, ez? Aizu, mila esker sorte pila bat, eturro hortan, espero berri pilo batetatik deia jasotzea, eta laster gaudet. Aio. Aio. Ikusiet, efektuak dazkazula. Claro. Eta nola letzatu, ai ama, que paleta nintzen. Sekreturen bat aitortzerik bai? Sálvame ikustet. Nartu barruan. Nahi, nik bai ikusten. Ai, amatzeon. No. Pongo rosas sobre Panamera. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.